Bagoaz bizkate aurrera. Aurreko bideoan ez zitzaigun sartu zer zen latitudea eta longitudea. Gogoratzen bazarete, bai ikusi genuen hemisferioak, paraleloak eta meridianoak. Orduan, orain, latitudea eta longitudea hemen bainaztu egiten garela errez. Orduan berez, lasai hartu eta saiatuko gara ulertzen. Hemen daukagu marra imaginario bat. Eta marra imaginario hau, badakigu ikasita dugulako, dala paraleloa. Eta hemen dugu beste marra imaginario bat. Eta hau ere ikasita dugunez, esaten dugu dala meridiano, bai? Hau da, 0 graduko paraleloa eta hau da 0 graduko meridiano. Bai? Oraino, arazorik ez. Orain, latitudea zer da? Latitudea, lehenengoko hitza ikasi behar duguna, da distantzia bat da. Hau da, distantzia bat beti da toki batetik bestera. Hemendik ikastetxetik erandioko zure etxera. Patioko punta batetik bestera. Distantzia, hau da, neurtu al ditugun distantziak. Bai? Eta longitudea, daukagula azpian, baita min idatzita, baitere gauza berdina, distantzia bat da. Orduan berez, lehen gauza errezan ikastea da, distantzia dira. Orduan, distantziak baldin badira, izango dira, toki batetik beste batera. Eta hemen, agian nahastu egiten gara. Latitudea. Latitudea izan daiteke ipar latitudea edo ego latitudea. Beti. Noiz izango da ipar latitudea? Distantzia hori kalkulatzeko puntua hobeto esan da. Nahi dugun puntua tokia demagun hauxe. Edo hauxe. Non daude? Ze hemisferioan daude hauek? Daude ipar hemisferioan, bai? Orduan, ipar hemisferioan badaude, esan aldugu latitude barruan direla ipar. Egongo balira hemen, imaginatu hementxe behan, edo hementxe. Non daude? Zerotik bera, ez da? Orduan, hegoaldean daude. Hau da, gure Ekuadorra, gure zero markatzen duena iparralde eta hegoalde. Berez, puntu horiek hegoaldean. Ulertu dugu berez, latitude egon daitekela, distantzia hori, puntu hori egon daitekela. Iparraldean edo hegoaldean. Okei? Bale, orduan orain. Iparraldea zenbat? Distantzia. Distantzia kalkulateko behiratu behar dugu. Ekuadorretik, hau da, hemendik hona, zein den dagoen distantzia. Kasu honetan, berdin, Ekuadorretik horra zein den dagoen distantzia. Kasu honetan, berdin, Ekuadorretik horra zein den dagoen distantzia. Eta hemen berdin, Ekuadorretik horra dagoen distantzia. Orduan, definizioa. Zer da latitudea? Latitudea da distantzia. Ze distantzia? 0 paralelotik, edo nahi badugu esan, Ekuadorretik, puntu horretara dagoen distantzia. Zelan kalkulatzen da? Metrotan, sentimetrotan, kilometrotan? Ez. Egiten da graduetan. Orduan, jakiteko hemendik ona zenbat gradu dauden, ni begiratzen dut 0tik, 20, 40, 60, eta esaten dut, begira, dago hemen ez, dago jarraitzen badut hau, 60 dago ez, orduan, pintzen dut hemen, 60 gradu. Bai? Orduan, zein da puntu honen latitudea? Lehengo, iparralde eta distantzia neurtuta, 60. Bai? Kasu honetan, ere iparralde eta zema gradu. Hemendik ona, hau da, regla hemen daukagu. Baina hemen ez dagoenez, berdina da hemengo, ez da? Hemen bai daukagula. Orduan berdin, emiten du 0tik, puntu horretara gutxi gora bera, hemen da, ez da? 40, hau da 40, hau da 60, berdia 50. Orduan, izango zen, iparralde 50.
Kasu honetan, berdina, distantzia 0-tik puntu horretara. Kalkulatzen dut. Hau bada 0, 20, 40, 60, hemen da, ezta? Marrago. Ba, izango da 70, ezta? Baina, kasu honetan, izango zen hegoalde. Ez hegoalde, izango zen. 70, izan du. Dago ikusten orain puntu nena, Bale? Puntu nena. Zema dago hemendik ona? Regla hemen ez dagoenez, beste puntara noa, hemen dago. Hemendik, horra. Gutxi gora bera, 40. Ipini beharko nuke, beste bat hemen, ezta? H, ego, 40. Eta hori da latitudea. Bai, latitudea. Igual azalduko dugu astiro latitudea, eta gero azalduko ditugu longitudeak. Goazen ikustera beste mapatxo baten abar. Honetan berdina delako. Eta bakarrik latitudea ikusiko dugu, bale? Hortu. Begiratu ekuadorrea, 0 gradu guztien dugu. Beti hartu behar dugu hau oinarri moduan, 0 gradu guztien duzu 0, eta gero regla, 10, 20, 10, 20. Punto bat, adibidez. Berdin dit, hemen ipintzen du agadir. Agadir da kontutxo. Beno da. Nine du jakin, zein den agadirren latitudea. Zer nago esaten? Nine du jakin, ze distantzia dagoen 0 gradutik agadirrera. Kasu honetan, eta nola bihurtzen dut? Regla bilatu beharko dut. Aurrekoan hemen zegoen regla, orain zago hemen, ipini dut hemen. 0, 10, 20, 30, ez da? Zene zu, 30 dela honen parean dagoena, nik jaten banaz horrela heltzen izorra. Orduan. Zer dago? Iparraldean, ala hegoaldean. Iparraldean, ez da? Orduan, iparralde. 30, 10, jazta. Eman du latitudea. Guazen beste puntu batera. Orain nahi dut hemen Porto Alegre. Brasilen dagoen hori. Porto Alegrerena. Zer behiratu behar dut? Zein den distantzia dagoen hortik, horra. Orduan banoa, eta zer dut. 0, 10, 20, 30, ez da? 30. Beti bezala lehengo zer ipar, ala ego, ez da? Egoalde, eta jaso honetan, beste bezala, 30, baina egoaldea da. Guazen ikustera beste bat. Demagun txegoian dagoen bat San Petersburgo, baina hemen markatuta dugu kolorez. Zein da San Petersburgoaren latitudea? Non dago San Petersburgo? San Petersburgo dago 0-tik zematera. Kasu honetan, 60, ez da? Hor dago ikusten duzue, 0-tik, hori da distantzia, ez da? Ipar ala ego, kasu honetan, ipar, ez da, dagoelako goian. Ipar, eta gradu esan ditugu, 60 gradu. Neko horreza ez, besteren bat nahi duguna, nik ez dakit, puntutxo, dagoen Superbean, Antartiko inguruan, eta puntu hori. Latitudea gaude bakarrik aztertzen, kontutan euki, distantzia, dagoen distantzia, Ekuadorretik toki horretara. Osea, 0-tik toki horretara dagoela mendean, ez da? Gutxi gora bera, beti gutxi gora berak ipiniko dugu, kasu honetan da, hegoaldean dago, ez da? Izango zen. Hegoaldea, izan dugu, 80 gradu. Bale, honekin uste nahiko azalduta geratzen zaigula, zer den latitudea, bakarrik latitudea, Adi, distantzia, ze distantzia? Dagoena, Ekuadorretik puntu horretara. Honekin, bukatzen dugu.